Vale, eta hortarako, bueno, guk aurrena ingo duguna Carolina merengarekin. Carolina, klasiko bada. Klasiko bat. Klasiko bat. Bizkaian behintzat, hemen Gipuzkoan estira horren beste ikusten, baina Bizkaian Carolinak nik uste gozotegi gehienetan badatu dela. Nire maztearen aita, maixo pastelerua, gozogilea, ikasizun Bilbon. Bilbon, jauregin. Eta han oso ohikoa da, ez? Oso tipikoa da, eta claro, gu mantentzen dugu aizpura gozotegian bere errezetak, eta errezeta horiek bakaur ikasiko ditu, baina hoberena Zarautzera gerturatu eta aizpurua gozotegira eta bakizue. Deitu bestela, nahi baituzu olakoak ero dozena bat ero tamainu venezolarra haundian hori behiten dizue. Telefono zein hori? Behatzi lau iru, amairu, hogeita iru, laro geita bi. Hori, eta bestantzien niri eskatu, sei behatzi bo, saspi sortzi behatzi iru lau. Eta nik egingo dizue bebe bai, ni hortako hemen lagutzeko. Bale, ba, lanera ziko da. A ber, zein behar da? Bueno, gaur prestatuko dugu merenge italiarra. Bai. Lenguan prestatu genuen hemen suizarra, bai. Bai. Lemon pairekin, hori da baino maria jartzen. Bai. Eta guain, diferentzia handiena da almibarra. Bai. Almibarra jarriko dugu hemen. Uraren laurden litro bat. Bai. Eta hemen azukre 625 gramura. Berreunda berreta amar eta zeireunda berreta amar. Bai. Bale. Badauka, azukrea. Badauka azukrea, bai. Eta hemen zer da, almibar normal bat, ero puntu azukrea. Hemen almibar puntu burbuja prestatu inber dugu. Bale, lodilla. Hori lodilla, bai. Gutxi gora bera, izaten da, 120 gradutara. 118-tik, 120. Hori da, hori da. Termometro abruan. Eta, barko du, obek izango duzu. Bueno, termometro ekin pixka ikusteko, baina ni ja puntu hartuta dakat. Bai, hemen erakutzi nizuen, guri Ostalaritza eskolan erakusten ziguten, izaten zen, sartzen duzu, putziten duzu, eta hemen bolatxoak olan, globoak egiten direnean, hori izango zen. Hori da, puntu, hori da. Eta gaur, adibidez, prestatuko dugu merenge berdinarekin, prestatuko dugu Colineta eta Carolina. Carolina da, pastela, merengeko pastela, eta Colineta da merengeko tarta. Eta orduan, pixkat lodillo erabili behar dugu, orduan, 120 gradutara. Aterako dugu. Bestela, 116 graduekin, 117 graduekin, nahiko izaten da Carolina entzako. Baina, pixkat nola behar dugu, apaintzeko tartak, pixkat loditzeko, pixkat lodillo. Bale, oso ondo. Gero hemen, hojaldre behar duzu, ostorea? Bai, hojaldre, ostopilla luzatuko dugu pastelak egiterako. Oso ondo. Gaurko rezeta, bueno, pixkat ez dago beste reixa beti bezala. Gaur pixkat teknikoa daka eta bere lana daukat. Hau da, bueno, etxian animatzen badezue. Hombre, eta merenge egiteko, egia esan, merenge italiarrat egiteko, olako gailu bat izatea nik uste beharrezkoa dela. Oso. Bueno, gaur egun, gure betiko batidora horie behizate dituzte batzuk etxekoak, nola da, arrotzekoa, eta horrekin irabilialko genuen, baina eskuz egitea. Eta denbora gehiago, enban berdezu horrela, ostutzen eta loditzen. Eta lana. Nik uste merenga badala gauza bat, italiarrat egiteko etxean baino beto dala erostea. Bai, merenge mota desberdina daude, merenge klasikoa normala, dia, arrautzuringua irabiatu, azukrearekin, eta listo. Gero dakazue, frantzesa, suitzarra, hori da, italiarra. Hori da, baino maria egiten, almibarrak egiten, danetik bizkat. Eta gero dagozu merengea dantza egiteko, baina hori esan dugu moduan merengerik ez dugu dantzateko. Gu bilok ez dintzat. Entzun, oso ondo. Hau egiten du bitartian, igual martxan jarriko dugu oztopilarekin eta forratuko dugu gure moldiak. Adibidez, gaur. Labea ze temperatura da marko oso? Laro egin gradutara. Gu aizpuran gozotegian, olako moldian erabiltzen dugu. Baina zuen etxian nahi behar zuen olako Carolina potente bat egin, zan leke.
O sea, inalda hundi bat. Bai, bai, bai. Banaka kaitia baino, hundi bat ikan. Hori da, hori da. Gu saltzen diogu, aizpuru hango zotekilan, horrela. Tamaino hortako. Tamaino hortak, eta txikillo. Hau da, pastelan tamainua, eta gero... Ah, bale, pastel txikilla. Hori da, holako bandejetan, hori da, askotakoak agertzen dira, ezberdinak. Hori da, askotan jendia eskatzen dute, larun bateko posibilizaten da, amabi pastel desberdina, bariatuak, eta gu jartzen dugu, ba, San Marcosa, Pantxineta, edos, bueno, ba, danako, eta Carolina. Carolina. Beti Carolina da, aizpurako zoteian fijo bat. Bai, ez? Beti jendia etortzen da, oso... Ez da oso erreixa aurkitzeko Gipuzkoan. Eta Gipuzkoan ez da oso postre oikoa egizan, hori da? Izkaian nik uste dut gozotei gehienetan eroia danetan badagoela, baina... Bueno, hori, Guriñezko boio bezala. Hori da, gure bai, prestatzen dugu. Guriñezko boioa bai, Bizkaian, bueno, hori Bilboko asmakizuma da. Hori oso ohikoa da, baina Gipuzkoan, bueno, hain ikusten da gehiago, baina ez da... Eta gu jarraitzen dugu iten, eta oso xamurra dira. Ni asko ustetzen. Horrela, bai, bai. Hori bai bustitzeko. Zuri gustatzen zaizu bustita. Ni txikitakoa, ni nien txikitaneko lodian itzen, eta ama, guri askotan, egun berezietan, ez baseukan denbora ikero gitartekoa prestatzeko, horako boioa guriñezkoa, eta ona zen, ni hor, kotxean ne arreban ondoan jartzen ditzen, zeberak erdia uste zuen, jaten nuen erea, eta arrebanen erdia. Bai, bai, bai. Vale, bueno, oso ondo. Ostoria, jarriko deu. Ah. Hori, oskaioen eukin behar da, ez? Bai, bai, beti pixkat ostu ondonia. Bai. Bai, bestela horako hausak guriña eta oskatenak eta lantzeko zailauak izaten dira, orduan, komen izaten da. Kaino izaten. Erste temperaturatan doa nau. Hemen, gauza garrantzitsuena da, ez aurreatu gehiagi arrautzuringoarekin martxan jartzen. Ah. Martxan jartzen badegu, guain, adibidez, ja merengia, ja, arrotutu iten da arrautzuringua, eta gehitzen dunean almibarra, buskatu iten da, dena moztu iten da. Ah, bai, Bai. Osa, hain berda da momentua, no? Moment, ia, hemen hau adibidez. Egun da beratzen da, beba. Ba, baindik. Vale. Oso ondo. Gu, adibidez, egun da amabos, egun da amasei, pizka, martxan jarriko dugu, vale. Eta pizka-pizkanaka jungo geha. Zema gramo daude hemen? Hemen, kantidade berdina, berreunda mar mililitrua. Bueno, basuk esaten diazunean, ni martxan jarriko dut. Bale, oso ondo. Gero, azukre pixkat eman berdiogu, hau, aparra ateatzen danean, bai? Pixkat azukrea, baino goiaraka da, goiaraka da. Ah, vale. Pixkat laguntzeko hobeto arrotzeko. Aha, mira, horienekinik. Eta guain hemen, adibidez. Gauta hau. Eta irina, ez? Irina. Bai, hemen. Oso, hemen, irina. Gauza, moz ban. Larrogei, bat amar sortzi, egun, da. Bakizue, irina. Beti, luzatzeko eta irina. Irina. Eta pixka kantia gutxekin hasi. Bai, alda gutxi emote bat da, ez irina. Osa, justo pixkat hori... Espeatzeko. Hori, espeatzeko. Egun da mairu terdi, egotzen. Oso ondo. Guain ja... Egun da maosten da honean, ez? Bai. Bale. Hau, gero zerekin betetzezu? Krema pastareakin? Bai, hau pixkat egiteko, bakizue. Hau gozo gile munduan, sekretua da, pazientzia. Orduan, hau gu, aizpura gozotegi jan, adibidez, lehortzen, usten dugu, horrela dago bezala, gozi gabe, gutxi gora bera, 8-6 ordu, pixkat hau deskantzatzeko, ojaldria deskantzatzeko, bestela, egiten badezu, ja, forratu, eta labia zartu, iztutu iten dira. Bai, batu iten da. Hori da. Eta bestela, ez da gelditzen... Beretokian. Beretokian honeaino. Eta hori atruko, uste hau ordu batzuk. Uste hau ordu batzuk, eta gero, pixkat, hain izango diozu, a ber, nola dia, nola...
pegatu iten da. Bai. Vale, vale. Nik hori benekien. Beti ikasten da zerbait, orazio horiekin. Ez baina, gozogintzan mundua egia esan badala holandana, beti berdin inberda, bai, zeh, estela... Bai, bai, estela, ez da ondo ateatzen. Ez. Ez, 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 ez. Hemen, adibidez, gure moldiak. Bai. Piskat lodilla dago, ikusten dezue. Bai, ez da fin fina, ez da fin fina. Egon da, mago, Horacio? Vale, oso ondo, orduan ja martxan jarriko dugu gure arrautzur ingura. Vale, eta gero, azukria goiarakara gero, aurrotuta danean, ez? Hori da. Lehenengo pixkat adarra ateatzen denean, horrela, pixka ja erdi montauta, lagunduko diogu azukrarekin. Vale. Ne? Guk adibidez, horrela dutzen dugu, ordu erdi bat. Bai. Gero, berriro, paso hau, jeisteko, orea jeisteko, estopila jeisteko pixkat. Jeisten badezu horrela, eta beak segituan iztuten da, hau oso indartsua daga. Bai, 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 enekien nik hori. Eta nola esan genuen leno beti erditik kanpora, erditik kanpora. Mosteko orduan, eh? Mosteko, mostuko de gurdea. Hemenka, hemen... Gaur telebistan dana, bai, ezin dugu, egon ordu erdi gutxit. Ez. Telebistan hori daukaz. Gu guztora unginak, arratzalde guztia zuekin. Baina, bueno, suposatzen duzu gauzak izango dituzula egiten, da ordutxo hau gurekin egon, da ero ja segi egiten nahi duzuena. O mendira, o lanera, o paseo bat ematea lagunekin. Eta mendi, eskertu nahi diote eman, jendiari, Zarautza hurbildu egatik. Gertzen zen dienak, gauzatea ira? Bai, oso, oso. Jendia, eskerrik asko, eskerrik asko. Eta esateagatik, nik euskeraz ikasten ari naiz, eta zuek esaten danean, ba, nerentzako oso ondila da, oso garrantzitsua da. Eskerrik asko. Eta txorienera etorgatzeate bizitatzela, eh? Gu hemen gaude, eh? Miramonen gerturatzen mazarete, hane, justo aparkaleku dauko horra hurrean, ba, hor dago kaiolatxo bat, eta oin gaina Horacio eta nio gaude, ja, ete hemen kamarak eta kendu dituzte hemen robot bat zela dauzkago, oin, eta dana holan, ba, oso teknologia, goi maiako teknologia gaukago, txorienen, eta aldatu ditugu lankideak oporretan daude, kobratzen noski, oin robota jarri ditugu, baina lankidea jarraitzen dute oporretan. Baina pinganillo gabe. Ba, pinganillo horiek ez dauka, nik pinganillo gabe, nik nolako zerbait. Bale? Bueno, begira, le bai. Aitorre ez arratu, hombre. Gaina, bitu, Aitorre etorri da, Horacio etorri da nean lehenengo gauza ikusi duena. A ver. Tak, esan du, hala, izpilua, nokin ditu horrek. Ba, izpilua hauek, hemen da hone mutil puska honek, gure goizuetako txekorrak. Artista, Eira, apostu bat ingen duen, eta Horaziok erakutzi zizkion hemen izpilua egiten. Hori probatu, inbera da. Nik, damaskiak gaur ez da izan magan ditu. Hau gorain jose guen den, Ez du bakarri biekarri. Maitxan. A ver, maizuak. A ver. Ja pintagatikan, ja esate du, oso ondo dago. Bai. Bai, bombiatuko txorinea. Bai. Bueno, Aitor, hemendik... Aizpurati pasa, Ero norbait behar bauzu egunean lanea, bajartzen bauzu. Aitor, jono da lanea, mutila artista. Berdin zaio, kamara tematen bai oso, ero laban bat... Mutila goizutako artista dira. Bueno, ja bakizue, oztopila hau, gorde oska gaiuan, eta berri du erabili, Honi azukera botako dio ja? Bai. Gutxi gora, era, goiara kadat. Bai, jazta nahiko izakua. Holan, bale. Eta hau ja, uste, ja bere puntxoan ja hartzen dago, ikusten dezue. Bai, blok, hemen nola dago, ja, bolatxuak. Egiten badezu horrela, seguro ateatzen bada. Eta, ikusi, Oinda, egunda amar, egunda amabi, amalau, amabost, amazazpi, amazortzi, meretzi. Hogei, fuera. Eta... Lehen esaten zuena? Han. Kusi zuen? Nola... Etxian ez badukazu termometroa. Nola ateatzen dien bolatxoak. Baina... Enoa gehiago egiten, Alberto! Hemen da hori zuzendaria berriro, eta merenke gabe gehatuko gara. Kontuz, mingaina harrapatu gara. Bai, horrek erretzen du. Hau, pasatzen badu,
hau adibidez, jarabe bat gelitzen da, eh? Hau kolore hartzen du eta ja kabo. Estu balio. Zutako. Orduan, bueno, guain hemen pizka velocidad jaitsiko dugu minimora. Pizka gehiago, pizka gehiago. Horia. Hor. Eta hemen garrantzitsuena da oso poliko poliki, ez? Arifin bat, ez? Arifin batean bestela kolpes botako dugu dena jaitsi egiten da. Jaitsi egiten bai. Arifin, fin. Horrela. Bai, hau kontutan hartu, 120 gradutan dagoela. Orduan, hor garrantzitsua da, pazientzikin, lasaia zai. Bestela egozi eten da arrautzuringoa eta... Bai. Mostu ingo zan, bai? Mostu itena, bai. Mostu itena. Gelditen, likidua gelditzen da. Bai, likidua. Bai. Hau pizka-pizkanaka temperatura hartzen bada, ja zu, ari fina hau, pizka... Lodiko alda, ez? Aziera, baina aziera, aziera garrantzitzu aziera, fin fina, eta gero ja pizkate... Bota aldio. Eta benek gau balio digu gero, ba, hoxe, ba, guk Karolina iteko, apaintzeko platerak, ero... Horrela, jateko... Nena, gu adibidez Venezuela... Gozua, bueno, badao, esne gaina krema pastelerakin nastea egiten da. Ba, horre dao, gozotegi bat Hernanin egiten dutela... Nola da, erregetako pila, ba, betetzen dute esne gaina kremarekin. Ez, kremarekin uste dut, txantillirirekin. Bai, bai. Baina merengarekin benaztuta gozua. Bai, oso, oso. Eta zera izinen esaten, Venezuela? Gu, Venezuelan oso tipikoa da tarta bat izena du tres leches. Tres leches. Bai. Eta izan da merengiarekin, bai? Esne evaporatuarekin, bai? Eta esne kondensatuarekin. Ah, joder. Oso bomba bada, eh? Bai, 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 zumba, imaginez. Eta, orduan, nazteiten dira hiru horiek? Nazteiten dira, eta bizkotxua enborratxatu inten dezu, oza, mozkortu inten dezu, meska nazketa hori. Ah? Eta, gilitzera, bizkotxua oso... Jugoso, jugoso, jatu. Jugoso, jugoso, eta goxua. Eta gero, goitikan, apaindu inten dezue merengue honekin. Ah? Ja ikusten dezu, eh? Nola hartzen da... Gorputza. Gorputza. Eta... Eta tamaina. Bai, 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 handitzen da bil. Nik uste dut, izpilu hauek... Obetu ingo ditu dala. Ez da, eh? Agian, eh? Kontu zerregabe, guain... Berba dago, seguro, kontuz. Ah, pela. Aitor, holan bai, eh? Zure izpilu txuak hola hobetu eta... Hau, putzen behar zaio. Goxua. Goxua eta gozoa. Eta hau? Hola? Hau izin gozan, dos leches. Hori. Tres leches, hau dos leches, testura ezberdinak. Hori, hori. Baina, azkenean, hauek dira, hau, baina labean lehortuta. Lehortuta. Bon, ni ja, honekin, azte guztiko nire azukre dozia. Oso ondo. Eta guain, utziko dugu, bere denbora, ostutzen, eta... Zain hau ostuin behar da, ez? Hau ostuin behar da, guain hau dago... Dabi, bere, bere, bere. Ezin dezu eskua jarri. Bale. Duan, hau... Ostu ondanean... Gelitzen dira, pixka... Gogortu iten da, gero, ez? Gogortu iten da. Bale. Gero man gazartzeko eta paintzeko, eta... Bale. Eta bitartian... Bale. Jarraitzen dugu. Jarraitzen dugu honekin. Ikusten dezu, ni moztu dut, eta guain ja bere... Bere neurrilan dago. Baina hau, adibidez, labian sartzen badezu... Niko da, batu ingo da, ez? Bai. Orduan, berriro. Hau da, mimo batekin... Bai, baina, bueno, etxean denboraik ez daukena zein beharko luke. Luzeago moztu agian, Horazio. Utzi eta pixka luzeagoa. Ez da berdina. Ez da berdina gelditze. Ja, ja. A ber, izan leke. Bai. Baina, ez da berdina gelditze. Nik truko hori enekien, eh? Etxean egiten duanean, beti hori, batu egiten da eta txikia bakarretzen. Txikioa, bai. Gu adibidez, aizpuruak osotegian, banaka-banaka horrela egiten dugu, eh? Tak, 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 tak.
merengue egiten danean, bueno, gaur merengue prestatuko dugu, zan denun, ez? Ez puro, ze makaroen egelitzen dira bat, hau? O eskatuta daude, ez dakit, bidozena, kadarina bidozena. Orduan, jungo geha, jon eta ni, horrela, pixka-pixkanaka, pazientziakin. Krema hau egiten duen jon, hau, hau Horazio kestaki oraindik, krema egiten, Horreido krema, Brasilen ditugu zirte moduan, Horreido krema jon da, aizpuruan. Jon aizpurua. Artista. Bai, zangen duen txorienen. Hau beru, beru. Bai, bai, bai. Hau ere bai, posible zaten da, martxa pixka gehiago eman. Vale. Eta gero berriro jaizteko dugu. Vale. Eta gero, hor, txokolatea, eta ze Karolina bai da, beltza, eta laranja, edo gorria, edo ez? Eta hau da, hau ez da yema, oza, yema, gorringua, bakarri. Hau da, gorringua, glukosa, baino maria, dekin, baina bestela, jartzen badezu horrela, eta... Esan geratuko, ero ez? Ez, ondo gelditzen da, baina, nola esaten da, kruda. Gordine. Gordine, gau egin behar da. Ezin dezu... Olako gauza saltzen. Hau eginda dago. Hau eginda dago. Eta glukosarekin. Glukosarekin, bestela glukosa badezu jartzen, baina maria jartzen badezu... Egozin. Egozita, gogorra gelditen da, eta glukosarekin, ematen dio, pixka... Testura hori, edo? Testura. Hori, almibarrak egin algo zen, hori zio baita? Bai, bai. Baina bakarrik egite badezu horrela eta pixka lodillo gelditzen da. Eta fina gelditzeko, hobeto apaintzeko Karolina, glukosarekin. Glukosarekin eta baino maria bitartian. Bai, bai, bai. Perua eman behar zailoa, poliki, jungea, tak. Hau, adibidez, hori, berriro, be, este guelta. Berriro! Este guelta mango, deu. Un mimo aki. Bai, nik ez tokate zerritxeko gauz. Horazio, hemen egon behar du. Lasai, baina hau. Toko, zerritxeko. Tak, ez da, komplikatuak. Ez. Eta, bueno, a ber, holako lanik ero hartu nahi ez duenak saltzen dituzte gaur egun ostorea holako moldeak eindakoa, ja? Ja, hori da. Eta izango zan azkenean krema bota eta listo, ez? Adibidez. Baina, bueno. Bestela, zautza etorri. Obena errezena, zautza jun, eta erosi. Dastatu... Kafetxo bat hartu, hartzen duzuen bitartean, holako bandejatxo bat etxea eman, ero beraien pastak, ero nahi duzuna. Bai, bai. Holakoak hori ja ez dute ez dituzte saltzen. Horain errenterin jarri behar dute negozio bat. Jendia eskatzen dute, izpilua, nola dira izpilu? Izpilua dira, hau izpilua dira, bai jendia gustatu zaio. Bai, ba, hobeenak, klasikoak, betikoak errenterikoa dira. Bai, koizuetako batek egite ditu, baina penetako izpilua, el... Hori baina, esan dio, ja nola hobetu, honi gurin pixka gehiago botatzen bai oso, irikiko zaizu gehiago, eta... Ez que ikusten, ikusten ez behari... Gustatzen zaio, eta orduan... Lagun inbertsaio. Ah, ikusiko zo, bukatzen duenean interneten sartuko eta holako aparato bat erosiko du, menen gaiteko. Zaioa bukotatu bero, ikusiko zo. Aitor artista holakotan. Gero... Zarautza etorri... Hemen zifoia erabili genuen lehenengo egunean, egunean bertan, ez urrengo egunean zifoi bazokan etxean aitarre, ja. Eta hitu olako gauzak aitarre. Oso, no? Ba, hori... Hau, utziko dugu ostutzen, ez? Bale. Ba, ostuta gauk egunean, eta hoi ja listo, izango da... Hauek labia zartuko dugu, pixka... Krema pixka... Krimarekin, eta... Gugea, ja... Montatzen. Montatzen. Bale, ba, venga. Horrazio, hau noiz dakigu ja listo dagoen, ero... Begira, ja marka gelitzen dira... Goian, ja marka horiek gelitzen dira, eta hemen ja... Ikutu ala izan behar da, eh? Ikutu, eta ja, bueno, ja ez du erretzen. Bai, lehen erretzen zuen. Ja, nahiko. Hau da, puntua orduan? Bai. Oso ondo. Eta hemen, galtatzen da... Hau polit, egia esan. Gero... Kukurutxu moduan. Zurgatzeko. Igual utzi hemen, gero pixkat mogitzeko... Ah, bale. Behar dugu pixkat horrela mogitzeko. Bai? Ez, nola, pixkat guain dik... Epela dago, bai? Epela dago,
Mugituko gela. Ah, vale. Ero zela usten sartuta, eh? Es, hola, eskuarekin ikua da. Sondo, bai. Vale. Txokolatea hemen urtutzen daukagu, gero apaintzeko. Maria bainoan, horre krema, gero, bigarra hau hain daukagula, gorringoa. Gorringoa, eta guain beteko dugu gure moldia kremarekin. Vale. Goiara... Ah, bueno. Hemen. Bai, barkatu. Bueno, bai, goiara atartuko, ez egingo duena. Txokolatea nanazteko. Ja, hori da merengia probatzeko. Ez ez, txokolatea. A ver, aquí se combina sin cuidado. Ya va, buruan bauka zerbait, egin behar du zerbait, lasai, lasai. Baina lehengo txokolate behar dut. Gero bestea badago, orain kremarekin, baina hau arroz pastelarekin betetzen da, ez? Bai, bai. Zego zan, lehengo horri inin barko zen ostorea eta ero gordini sartzen da baita. Gordinik. Gordinik ere, Hori da, arroz pastela izaten dan, hori da. Hori da. Arrozan irina, esnea, mantekila, oza, gurina eta arrautza. Eta arrautza. Eta azukrea. Eta azukrea. Eta oso goxo, gelitzen da, kremakin bezala, baina beste zaporeakin. Beste puntua dauka. Ni gustatzen zaila dibidez, pixka vanila gehitu, eta gelitzen da, arroza, hori, pixka aromarekin. Txona. Eta hau, garrantzitsuna ez bete gehiegi. Vale. Gero labian seiren altzatu gora. Altzatitzen dira, bai. Ah, vale. Gehiegi betetzen dugu hemengo orea, bai. Istute egiten da. Bai. Horrela giltzen bada eta oso ondo egite porque gero nola altzatzen dira. Bai? Dena kubriduta gelditzen da, dena napauta gelditzen da. Bale, bale. Urban garrantzitxo hori, ez? Bale. Labeia, badaki segunda laro ikarradutan daukagu. Eta horrela. Eta zema denbora gutxi gora bera, Olazio? Doratu arte. Gutxi gora bera, ba, hogeita bost minutu, bai. Bale. Guk, dagoeneko lanak aurreatu eta dauzkagu. Eta hori izango zen, ateatzen dana. Kusten duzue, gorri hemen kolore politia hartu duela ja. Eta baina izango zen, merengea gaine jartzea gara, ez? Guain merengea jarriko deu, eta pain du. Bale. Bueno, guain manga hartuko dut. Bai. Hau ari da urtutzen, eh? Eta, pixka hori, eh? Hori da, eh? Merenge mugimendua da hori, eh? Hori da gure merenge mugimendua. Dio zutxetan, eh? Horazio zure baizela. Ordu batzutatik aurrera animatzen naiz dantzatzen, baina bestela... Hau ja, irekiten dago. Bai, baina nilo ez. Lotza ematen di. Egia esan, bueno, Durangon badago taberna bat. Begira nola gelditzen da, berengia. Lehen atxo funfun zena oin da atxo, eta han ematen dituzte ostegunetan, ikastaroak merengezkoak eta saltza. Begira. Eta niri jun izan gara inoiz. Ere? Eta inbidi bat ez ikustera. Ba, ikustera. Ba, gu pitxopolta bukatzen denean. Ba, hori geratzen da irekita eta ara jutera. Eta inbidi bat pasatzen dugu. Eta baina. A ber, egia esan... Artista. Jende artista. Artista. Bai. Gehienak juten dienak asko daude Ego Amerikarra dira. Bai. Baina nola dantza egiten duen ni? Eta baina takoia hundi horiekin da nola posible da holan mugitzea. Eta oso polita, oso horrela. Eta ematen du, egon direla, ez da, akonpasatuta. Osa, bikotea batak besteari atera, eta ematen du bizitza guztia dantzan elkarrekin egon direla. Oso polita da, oso polita da. Oso, ni ez gustatzen. Ni, bakizue, ni naiz el venezolano más vasco que conozco. Eta ni... Merengiak dantzatzeko, ba... Bueno, begira, Karolinak egiteko gu aizkuroko zategian horrela prestatzen dugu, ne? Bai. Merengia pixka bazia eta gero apaindu. Horrela iten dira... Amigo, hemen dago trukua. Eta gora. Ez ez jakin zine bukatu behar duen gaur sudurra zikin zikinakin. Ez dakit. Txuri-txuria. Egin apostuak. Hemen, hobeto izaten da, hau, adibidez, osgaion sartu, gogortu pixkat, eta gero apaindu. Baina guain, egingo dugu, hemen dago bezala, zure trapua hau pixkat.
Claro, zau. Claro, oin pixka piguna dago oraindik, ez? Epela dagoenez. Oin epela dago, zea merengia. Bai. Eta ostutzen denean gogorra hau geratzen da. Gogorro, bai. Bai. Hau adibidez, uste ma dezu oskailuan edo kongeladorian. Bai, momentu bat. Osondo, perfecto, geltzen da. Bai. Ze bestela, oin egiten nara normalien da busti, ez? Bestela, bai, goiara batekin izango zan. Guain ingo deu, horrela. Bai. Karri. Iepa, bai, jara, ikusten dagoen biguna da horrein dik. Guain di biguna dago, eta lagunduko dugu hemen. Iepa. Bueno, bai, baina ulertzen da, nik uste dut, hori, txikia da eta pixkat. Epa! Hola, txin! Hori, koiara batekin gaur errexeago ez da izango horazio, hola mota eskara. Igual, probatuko deu. Koiara batekin, ze... Koiara batekin. Baina, bai, ideia hartzen duzu, bai. Hau, azkenean, oskai joan zazten duen, pixka gogortu iten da, eta gero, errez geratzen, hola, lan iteko eta, papa, ez dago inungo problemaik, ez? Ba, ningo guna, gaur, ez berdin jokin goitu. Azko zerrexo, odia. Ningo ditu, karonin hori ez berdin. Hori da, txorien estail. Venga, zure. Horrela. Bai. Bai, hobeto, nik uste duze, bestela hor, nahiko komeri, baina, bitu, nik enekien marrazkia, segizan, ikuste dituzunean, nola... Eta nola egiten dira, ez? Nola egiten dute hori, eta, bueno, bai, bitu, gaur ikasi du. Ba, hau da, nire gozotegietan, hau, eta gurinezko boioa, gehien gustatzen zaidan boioetako, gozoa, bueno, eta palmera. Eta palmera. Palmera klasikoa, undi bat. Eta egia esan Euskal Herrian alde hortatik oso gozotegi onak eta gozogia artista dauzkagu, orokorrean. A ber, bestia... Ni dut zingo dizu bat ikan? Bai, mesedez! Estra. Geruza estra. Bai, abizena hori daukagune bai, eh? Aizpuro gutixiak... Da, naukatu abizen berdina. Familioko berdina dira. Hau! Hau... Horrela egiten da, eh, beti. Ez que ez dago beste modurik egiteko, nik ustut. Horrela. Bueno. Hamasango lukete moduan, guta gutarraken. Guatxabal! Guatxabal! Guatxabal, bai. Guatxabal. Osondo. Gehi bota diot eta, gehi bota diot. Ba... Aizue? Eskoa, harrituko ditut, bestela, ja... Hemen dauzkazue, gure daurko... Lehenengo pastela. Ez? Carolina pastela izan zen, eh? Bai, Carolina pastela. Zarautzetik... Bertako... No, dejan? El venezolano más basko. Ba... Gutizi bat. Bertara joan eta probatu behar duzuena. Urrezio, telefonu gote mesedez. Behatzu lairu, amairu, hogeita iru, laro hogeita bi. Eta honekin beti zikindin behar da. Guazen gara, probatzen. Honekin... Zudur punta gelitzen da, seguru... Eta eskuak egin behar. Bueno, baina hau jamaino lehenago... Irekingo dugu gala? Bai, igual berai... Poritza berre... Berai ikusteko... Ikusten dezu, nola gelitzen da... Gorringua. Gorringua. Bai, gogortu egin da, ez? Zuni bat. Eeeel... Beira. Bai, bai, zue beira, zue beira, beira. Nola gelitzen da. Bueno. Bueno, bau da. Zer zago izan. Txokolatearekin. Mundiala gelditzen da. Carolina pastela. Apuntatu. Klasiko bat. Klasiko bat, baina... Aizpuruan ere bai. Kombinazio hau, gorringoa, txokolatea, merengea, krema... Gozoa, gozoa. Da? Mundiala. Mundiala, benetan. Utsi guzu bukatzen, ze ez da itxura jateko. Bai, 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 horra izaizkit ezaten mutura galitzo. Carolina jaten zikindu ditena beti. Ze? Makillajea jenduko zein dut.
Barkatu. Urrengo era guaz.